Aizkolarien tradizioak Euskal Herriko basoen ustiapenean ditu sustraiak. Egurginek kuadrillatan egiten zuten lan eta basoetan kanpatzen zuten ahalik eta egur gehien biltzeko. Bai eraikuntza material gisa, bai egurikatza egiteko lehengai gisa. Aizkolari proben jatorria ikazkin eta egurginen eguneroko lanean zegoen. Gazten energia fisikoa edo veteranoen trebetasunak eta ofizioak bultzatzen zituen lan berean leian aritzera, zuhaitz jakin bat lehenago nork bota apustu txikiak eginez. Lehen aizkolari probak 20. mendearen hasieran sortu ziren. Industrializazioaren ondorioz, landa eremuetako biztanle asko hirietara heltzen dira. Beren ohitura eta zaletasunarekin datoz, beren idoloez mintzatzen dira, eta jaietan enborren gainean leian edo harri astuna jasotzen ikusi nahi dituzte. Garai modernetako lehenengo aizkolari lehiaketa handia Azpeitiko zezen plazan egin zen, 1903 abenduaren 27. Aizkolaren lehenengo idoloa Santa Ageda deitzen zen. Lehiaketa arauak 20. mendearen hasieran ezarri ziren. Bertan, egurra pagoarena izan behar duela zehazten da, eta enborraren zirkunferentziak 36 eta 72 astebete bitartekoa izan behar du. Ohikoena, 54koa izanik. Esperientzia luzearen ondorioz, baztertu da pagoarena ez den beste edozein egur mota. Gainera, Euskal Mendietako espezie arruntena da. Helburua da, parte hartzailei esleitutako enbor kopuru jakin bat ahalik eta denbora laburrenean moztea, eta frontoietan zezen plazetan eta herrietako plazetan lehiatzea. Australia eta Kanadako lehiaketetan ez bezala, Euskal Aizkora probak gehiago dira iraupeneko lehiaketak abiadurakoak baino. Oso gutxitan izaten dira orduerdikoak baino laburragoak eta askotan izaten dira 60 minututik gorakoak. Halere, inoiz egin den probarik luze eta gogorrena Tolosako zezen plazan egin zen 1983ko urtarrilaren 23an. Eta Mikel Mindegia eta Jose Mari Mendizabal jarri zituen aurrez aurre. Mendizabalek irabazi zuen 2 milioi pesetako apustua eta 4 ordu eta 12 minutuko denbora behar izan zuen, bere aurkariak baino 17 minutu gutxiago. Proben modalitateak eta baldintzak era askotakoak izan daitezke. Ebaki beharreko enbor kopuruaz gain, apustuak laguntzailearekin edo gabe izan daitezke. Aizkolari bat bikote baten aurka, bikote bat bestearen aurka, txanda librean, zein txanda aldaketa enbor bakoitza amaitzean. Berezitasun hauen guztien helburua lehiakideak parekatzea da proba ikusgarriagoaren mesedetan. Gaur egun, aizkolariak tradizioaren ikur izateaz gain, errendimendu handiko atletak ere badira, izen propioa dutenak. Belaunaldi berriek, kirol hau ikasten jarraitzen dute, aizkolarien tradizioak denboran iraungo duela ziurtatuz.